Ez nago segur, horrentxe bertan, baina uste dut tema energetikoarekin lotura daukat diru laguntza bada. Argiteria da, edo... zehazki. Zenbateko abez gabe, 5.600, eza, 1.156, guztira 6.000 euro. Eta hori, batutako enpresa kontratatzea. Eta kontrataren xedea, diru laguntzarako aholkularitza pentsatzen, tramitatu alizateko, eskatu alizateko, beharko dian rekizito, oinarrizko rekizito entzako. Beste egin bada. Biarrain enpresak kudeatutako 2022ko trafiko izuni buruzko alkatearen dekretuen kontrola. Alkatearen. Laugarren aztergaia onartzea dagokio oinarri herri hezitzaileak sustatzeko elkartearen bazkide laguntzaile izatea. Dokumentazioan atxikita daude batetikan oinarri elkartearen estatutuak eta gero estetikan idazkariak, osusekin dako txostena. Orduan, helburu esango ditzake Debako udala elkarte horren bazkide laguntzaile izatea da, eta orduan horre haiek dituzte baia zehaztuta herritar edo biztanle kopuruaren arabera kuota ezberdinak. Partaidetzako aurrekontuetan partida bat dago aurreikusita horretarako, eta helburua esango ditzake pixkat, azkenean elkarte honek barnebiltzen ditu dazka bazkide ezberdinak, batzuk udalak, bazkide laguntzaile izan daitezenak udalak, eta gero baita ere aisialdiko eta izaera ezberdineko elkarteak. Baina, gehen helburua pixkat, herri hezitzailean edo kontzeptu hori gehixo errotzea, udalerrixetan, haur eta gaztetxoenei erabili eta pixkat erdimunean jarriz eta lanketa ezberdinak inez zehortan. Orduan aukera duko genuke sarenetan sartuta, beste udalerri batzutako esperientziak elkar partekatzen dira azkenian, eta gero aholkularitza lana ere egiten dute. Ez partaidetza saio konkretuak, baina bai aholkularitza eta bat. Eta hori izango ditzake, Debako udala, oinarri elkartearen bazkide laguntzaile izatea. Onartzen badu, hori martxan jarriko genuke. Hoixetari, dudea kasuen da. Hortaz, boskatuko dugu. Aldeko boskak. Hau batez. Bestez osoko bilkurako azken aztergai da eskaini eta gaude eta hala ere aholkoan itzen den bezala agintaldiko azken osoko bilkura danez eskaini eta gaude ez gain egiten ditugu, azaltzen ditugu esoiko hitzartzean zertara teukiko dugu eta barkara mutzen dugu eta ematen dugu amaiera lau urte goi. Hortaz bada galdera euskaririk jardun arrukikoak, ez? Hortaz, zuen gaitza. Bueno, estas líneas, estas palabras tienen un fin. Compartir con vosotros la decisión de elevar la otra, de dejar la política municipal y agradecer la confianza que pusieron los ciudadanos en nosotros. Comenzamos hace 8 años, con ilusión y ganas de trabajar por el entorno que vivimos de hoy. Y con otra forma de hacer política desde la libertad profesional, el compromiso, el trabajo y una ética muy elevada. Ha sido un honor formar parte de esta etapa, pero ha llegado el momento de dejar la política municipal y aportar nuestros conocimientos y experiencias a otros entornos de la vida local.
Fue mi intención poder. Pero esto nunca hubiera sido posible sin la ayuda de mis compañeros de Barnard. Gracias, nuevamente. Quiero también agradecer a los representantes de los otros grupos políticos que, a pesar de las diferencias, hemos trabajado por la misma idea. Lo mejor para los que vais a seguir, mucho ánimo de trabajo, y para mí es que el caso ha sido un placer. Gaurko osoko bilkura legealdi honetako azkenekoa izango da. EAJ-PNV-ko udaltaldearen izenean, esan nahi dut ohore bat izan dela, Debako herritarren ordezkari izatea eta Debaren alde lan egitea. Emandako hitza betetzeko egin dugu lan. Oposiziotik bada ere proposamenak eginez ahal izan dugu neurrian prozesu ezberdinetan parte hartuz. Debarron ongizatea izan dugu beti helburu. Lau urte hauetan, EAJ-PNV udaltaldearen bidelagun izan zareten guztioi eskerrak eman nahi dizkizuegu. Alboan izan zareten alderdikideei, gure gana gerturatu zareten herritarrei, udal teknikari eta langilei eta nola ez, korporazio osatzen duzuen pertsona eta alderdiei ere. Bakoitza beretik, Debaren alde aritu garelako lanean. Alderdi ezberdinetako kide gara eta ideologia ezberdinak ditugu. EAJ-PNV-ko kideak beti ahalegindu gara akordioetara iristen, naiz eta kasu guztietan posible izan. Debarako ikuspegi eta proiektu ezberdinak ditugu eta talka momentuak ere izan ditugu. Baina azpimarratu nahi dut, une garrantzitsuetan elkarrekin aurrera egiten jakin dugula. Batzuei eta besteei momenturen batean egokia izan ez den hitzen bat esan badugu, barkamena eskatzen dugu. Eta bukatzeko, bihotzez zoriondu nahi dizuet, hemen zaudeten guztioi egindako lanagatik eta zuen erantzukizunagatik. Benetan nago, zuetaz eta zuekin lan egiteko aukera izateaz. Jarrai dezagun, bakoitza gure bidetik, Debaren alde lanean, Debarrak erdigunean jarriz. Eskerrik asko, sorte hon, eta laster. Honek ez dizuet idatziz edo gutun formazioet eman, hitzik ideia batzuk banitu, eta improvisatu egingo dut, hori baita ere hankatea dana. Lehenik eta hori izatea bat pixat mukitu nizela, bai bi hitzartzekin, iruditzen esate itxierak ere importantea dira, momentu zailak ere eduki ditugulako, eta momentu zailek markatzen dute asko gure harremana, kalean edukitzen ditugu harreman horiek pixkatzen formatzen dute. Eta iruditzen esatea aitortza, hitzezko aitortza da, begi eta begira aitea hemen lau urte paseitugun bezala, bere berezitasunekin, da pandemia eta behin baino gehiotan aipatu dugu, baina pentsatzen dut gure mailaren erakusten dula, eta horiteko gai izatea apartu da. Hortaz, zoriontzea besterik ez egiratzen. Neri dagokitenetik ere, zuekin bezala eskerrak ematea, azken finean bidea elkarrekin egin dugu, bidea hori behatzen, hortarako aukeratu gaitu herriak esperantza hori zeukan, eta bakoitzak bere modura edo hobeto dakin bezala bideratzen saiatzen da, jartzen du pertsonaletik, ideologikotik, eta izakio daukagun gaitasunetik, ondoren akordioak erdiestea eta hori beste lanketa bada, eta beti zirkustantzia eta egoeraren araberakoa. Orduan, esan nuke bidea izan dela lesioa. Elkarrezketarako eta elkarlanerako bidea ireki dugu. Askotan guk geuk ere esan dugu hori egin dugula, baina elkarlanak elkarretik dauka. Hau da, besteekin egin behar da, ez zeure buruakin. Hortaz, elkarrezketa hortan ere elkarrekin egon gara bide hortan. Eta iritz ere, gehiago agintaldi bukaerara aliatu baldin bada, ezagaren da estrategikoak albidetu, eta erabaki estrategiko batzuk hartzeko gai izan gara. Airi gintzan alorrean, hilerriak egin ditun gaiak, itziarko gaiak, iritz zait, hobetu indegula, eta nintzat elkarrizketarako eta beste testu inguru badagoela gure artean eta danok aberazten dituna. Herritaren gana uste zintzotasunezkoa dugula eta zurrumurruak eta horrelako jarrerei bidean moztu indiagula eta udala komunikatu dunean, komunikatu du erakunde bat bezala eta horrek ekarri du lehenagotik gure artean
zintzotasunez jarraitu behar dugula, eta kanpainak hori ez luke batzertan desitxuratu beharko. Eta hori, gu konprometitu iten gara, bide beretik jarraitzea, dauden posizioa dela, ikusten